azkenean futbolean, modan adibidez gertatzen den bizala ere bai tendentziak daude, eztabaida handia egon zala eta nik uste argi zegoela bazkenean beraiek aian ez zutela antolatu behar. Egia da oso kritikatua izan dela Messi handa paia bobo esaldi horren inguruan, belaunaldi hori oso jokalari gazteak ziran eta guztiak hasiak Messi ikusten. Messi idolatratzen zutela. Futbolak maite duen orok maite behar duela Messi. Mundiala, Iñaki Berastegi. Ongi etorri, Mundialak saioaren azken atalera, kronologikoki gure saioak entzun badituzue, edo behar badituzue, hauxe da azkena, eta beraz jokatu diren azken bi munduko futbol txapelketeak izango ditugu eztabaidagai. Alegia, 2018an Errusian jokatu zena, eta 2022ko Katargo munduko futbol txapelketa. Azken bi txapelketa horiek aztertzeko, gurekin da Nerea Zuzberro, etxeko lagun, futbola deitu eta analista. Nerea, kaixo? Kaixo. Bueno, munduko futbol txapelketa, agian ez da zure iritzia, baina da futbola maite dutenentzat dagoen zitarik importantena, politena, ez? Bai, nola ez. Nik uste xarma berezia duela, eza? Menegia da Europa mailan ere Eurokopa daukagula, baina azkenean selekzioe haundiei begiratzen baldin diogun, nik uste garrantzitsua dela kontinente ezberdinen presentzia dukitzea, batez ere esango nuke Hego Amerikarren presentzia dukitzea, kasu honetan esaterako Brasil eta Argentina oso selekzio potenteak direlako, ezta? Eta zentzu horretan ere, niri nolabait deigarria iruditzen zait ikustea munduko kopetan, zenolako atxikimendua duten herrialde ezberdinentzat bere selekzioarekiko, ezta? Eta nola horrek baldintzatzen duen bere lehiakortasuna, nolabait, ezta? Ez bakarrik hemen agian atxikimendu hori izateko aukerarik ez daukagalako, esango nuke estatu mailan ere bai, agian maitatuagoak direla klubak selekzioa baino, ezta? Nik esango nuke Espainiako ligan agian beste kultura bat dagoela horren inguruan, beraz bai polita iruditzen zait, azkenean herrialde ezberdinetan nola bizitzen duten ere ikustea. Zein da gogoratzen duzun lehen da biziko mundiala? Edo zu konstiente zinen aia ikusi zenuela? 2002 esango nuke, Hego Koreakoa, eta gainera gogoratzen dut, ez final laurdenetan Hego Koreak kanporatu zuen Espainia polemika egontzan, polemika egontzan horren inguruan, eta orduan, gogoratzen dut, ez da? Horren inguruan hitz egiten zala, baita ere Asiako selekzioren agerpenik nabarmenena izan dalako Hego Koreako mundiale hori orain arte, behintzat, eta nik uste hori izango litzaketekela horrela nire lehenengo oroitzapena, gero Ronaldok egin zituen 2 golak Brasilentzat finalean. Ronaldoren hile horrazkera gian ere bai, ez? Baita ere, nik esan nuke hori dala gian nire lehenengo oroimena. Eta bereziena, edo gehien gustoko duzuna, klaro, zuke aztertu dituzu mundialak, edo ikusi dituzu mundialak, sale bezala, gero sale bezala ere bai, baina ja beste ikuspuntu adituago batetik, edo lan arlotik ere idatzi izan duzu mundialen inguruan, ez dakite, beste oroitzapenen bat badukazu hor, gordeta edo berezia dena? Asko ditut, ezta? Baina onartuko dizut, jasera-seratik, agian onenak eta txarrenak Messiri eta batez ere Argentinari lotuta daudela, ezta? Batez ere bere ibilbidea jarraitu dudalako, eta orduan aipatuko nuke, agian 2010ean nire helduaroko lehenengo mundiala, nolabait, gogoratzen den nola final laurdenetan Argentinak 8-4 Alemaniaren aurka galdu zuela, Maradona hautatzailea zala, ni gainera gogoratzen dut egun hartan jaso behar nituela selekzioko notak eta berandu iritsi nintzalaz, taberna baten gelditu nintzan, justo partida hori ikusteko, ezta? Eta kolpelatza izan zan. Selektibidadearena edo selekzioarena? Argentinarena, kolpelatza. Naiz eta agian hor oinarririk ez zuen aurrerago iristeko, ezta? Agian ez taldea proposik ez nolabait, entrenatzailearekin ere ez da bai da zegoen, baina ere kolpelatza izan zan, eta gero 2014an ere finala Alemaniaren aurka galdu egin zuen Argentinak, beraz hor azkeneko urteetan behintzat badirudi Alemania mamu beltza edo izan dela Argentinarentzat. Azken saio honetan, azkeneko bi munduko futbol txapelketei buruz hitz egingo dugu, beraz, Mbapperi buruz eta Messiri buruz asko hitz egingo dugu. 2018an Errusian jokatu zen munduko futbol txapelketa, gizonezkoena, eta gauza askogatik izango da gogoratua. Batetik adibidez, barra lehen aldiz, erabilizelako mundial batean, eta horrek ere jokoetan eta emaitzetan, seguru eragina handia izan zuen. Didier Deschamps Frantziak, lapurtarra hautatzaile zela, Frantziak irabazi zuen 2018ko txapelketa. Orokorrean, Nerea, ze oroitzapen duzu 2018ko zita hartatik? Nik esango nuke 2018ko munduko kopa inflexio puntu bat izan zela futbolarentzat orokorrean, ezta? Zuk kopiatu duzu barro hori, baina nik esango nuke Frantziak, Deschampen Frantziak nolabait gaur egungo joerak edo azkeneko urteetako joerak nolabait markatu zituela, ezta? Ze 2010ean eta
2014ean, txapeldun atera ziren selekzioak, Espainia eta Alemania, agian beste motatako joko eredu batzuk erabili zituzten, ezta? Asociatiboa, kombinatiboa. Hori da, kombinatiboagoak, nolabait, transizio gutxiago ikusten genituen, agian gehiago eraso posizionala erabiltzen zuten, pase motzen bidez, eta zentzu horretan Frantzia aitzindaria izan zen, ezta? Azkenean beste motatako jokalari batzuk zituen, eta gaur egungo tendentzia markatu zituen, azkenean transizioetara bideratuta, baloi geldika ere bai garrantzi handia izan zuen munduko kopa hartan, beraz, desango nuke, nolabait balio izan zuela, gauzak pixka bat aldatzeko futbolean. Mundialekin askotan gertatzen den moduan, hori gero, arrakasta lortzen duten selekzioen jokatzeko modua, jokalariak ere bai, hori klubetara trasladatzen da, ez? Edo joaten da, ez? Agian konparaketa bat egiteagatik. Frantzia hori gero igual Real Madriden pixka bat ikusi dugu, ez? Zelai erdi fisiko hori, ez? Txouaméni eta horrelakoak, ez? Bai, ez da kasualitatea, azkeneko urteetan agian Real Madridek ere bai jokalari frantziar asko erabiltzea eta justo horrelako joko eredu bat erabiltzea, ezta? Azkenean nik uste dut momentu honetan Frantziako arrobia horretara oso bideratuta dago eta talentudun jokalariak horrelakoak dirala, ezta? Oso fisikoak, azkarrak ere bai, eta orduan zuk aipatu duzun bezala, azkenean futbolean modan adibidez gertatzen den bezala ere bai tendentziak gaude eta nik uste dut munduko kopa horrek tendentzia oso nabarmen bat finkatu zuela. Datuak begiratuta golen 43 estrategia jokaldietan sartu zen, eta 29 penalti. Inoiz baino gehiago. Aurreko marka, 1998an, 18 penalti. Barra tartean oski horrek gauzak asko aldatzen ditu. Nik irudipena daukat eta ea zuke irudipen hori partekatzen duzun, maila eta ikusgarritasun hori ez zuela aparte izan. Bai, egia da bagian partida gogoratzekoak ez zituela utzi, ezta? Partida handi asko ez zituela utzi, gainera finala ere bai etzan oso lehiatu da izan, agian 2022an gertatu zan ez bezala, ezta? Baina nik bai, nolabait lenguari pixka bat helduta aipatuko nuke, edo behintzat nabarmenduko nuke Frantzia aitzindaria izan zala, ezta? Azkenean gogora dezakegun talde bat zuela, eta joko eredu bat oso argia zuen ere bai, eta gainera pieza proposak joko eredu hori aurrera eramateko, ezta? Eta baloi geldikaren inguruan aipatu ezula ere bai, azkenean finala hartan lehenengo 3 golak, ze azkenean 4 eta 2 bukatzen du partida, baloi geldikan iristen dira, ezta? Final erdietan ere bai Frantziak umtitiren bidez lortzen du beste gol bat baloi geldikan, beraz, esango nuke finkatu zituela bi tendentzia horiek, ezta? Bai baloi geldikaren inguruan, bai transizioen kontraerasoen inguruan. Deschampen Frantzia definitzeko eskatuko banizu, ez dakit nola definituko zenukezuk jokatzeko modua taldearen izaera, ez dakit, gauza tipikoak dira, ez fisikoa, praktikoa, pragmatikoa, ez dakit zuk ze definizio futbolistikoa egiten duzu. Bai, sendoa. Nik batez ere sendoa esango nuke, ez da, azkenean aipatu dudan bezala, batez ere nabarmenduko nuke, lerru guztietan zituela pieza egokiak joko eredu hori aurrera eramateko, ez da, azkenean sensazioa zen makina perfektu gisa funtzionatzen zuela, ez da, zentzu horretan nik esango nuke pixka bat hor dena aurkestatzen zuen jokalaria, edo behintzat nire sensazioa zen Griezmannek pixka bat lotura lanak egiten zituela, bai Frantziak baloia zuenean, bai ez zuenean ere bai, ez da, ze zuenean nolabait, azkenean jaurtitzailerik onena zan kontraera sorretara ateratzeko, gaitasun hori zuen, bai nolabait aurpegiz Pogbarekin harreman hori egiteko, bai zuzenean bideratzeko kanpoko erreietara, eta galtzen zuenean Frantziak baloia, esango nuke zatitzera joera zuen talde bat lotzen zuela ere bai, ze azkenean Dechampek erabiltzen zuen lau bi 3 bateko marrazki hori, bera erdipunta lanetan nolabait agintzen zuen eta lotzen zuen pasatitzera joera zuen talde bat. Griezmann talde hartan lotura egiten zuena, baina Mbappérik gabe ere ezin da ulertu, ez? Munduko futbol txapelketa hau, ez? Bere agerraldia esenatoki nagusian, Monakon eta PSG-en ibili ostean, noski, Mbappék ere eman zion diferentzia hori, ez? Griezmannekin batera. Bai, gainera ematen zion nolabait azkartasun hori eta sakontasun hori espaziora juteko, ezta? Lehen aipatu dugu baloi geldikaren inguruan 3 gol sartu zirela finalean baloi geldikan, lehenengo 3 golak, eta nik gogoratzen dut batez ere 3 eta